Kaixo, egun hon ikusentzule eta ongi etorri gaurko programara. Gaur kontan Zizurrera hurbildu gara, bestak astear daudelako, eta hona eta plazara edo parkera hurbildu eta aranon aurkitu dugun berdintasunaren aldeko indarkeriaren kontrako postua. Hementxe pinak banatzen ari dira, pintxo goxoak ematen ere bai, eta hurbildu gaitezenea zer kontatzen diguten Zizurreko biztanleek. Etorri gurekin. Lanean dabiltza Zizurko batzuk, berdintasunaren alde lanean, egunez egun, eta hemen bertako bat, zure izena? Josune. Bueno, konta iguzu Josune, nola sortu zen hemen pintxoak eta pixkat berdintasunaren aldeko postutxo hau hartzeko proiektua edo? Bueno, ia elkartu ginen Zizurreko emakume talde feministak eta Zizurko berdintasun zerbitzua, udaleko berdintasun zerbitzua, eta hasi ginen, eraso sexisten kontrako lan bat egiten, prebentzio lana egin nahi genuen jaiei begira. Eta ia egin genuen lehendabiziko urtea, bururatu zitzaigun amaiketakoa egitea, amaiketan txupinazoa baino lehen, pixka bat herritarrei gure mezua pixka bat eraso sexisten kontrako mezua zabaltzeko, modu bat bezala, pintxo eta informazioa banatzea. Eta gero, pintxoa, amarretakoa da ekimen bat, baina gero egin ditugu sentsibilizazio kanpainak, egin ditugu autodefentsa tailerra, egin dugu ligoteo tailerra gizon eta mutilentzat, egin ditugu bideo bat ere, Zizurreko eragile guztiak parte hartu dutena, pixka bat jaiaz gozatzeko mezu hori, berdintasunean gozatzeko mezu hori bidaltzen, eta eraso sexistan kontrakoa. Eta konta iguzu pixkat, Zizurren aurreko urtetan emanda kasuren bat, egunen batean, horrelako bat? Egia da, azkeneko urtetan ez ditugula salaketarik eraso sexisten eman denik. Baina beti ere garrantzitsua da azpimarratzea batzuetan eta askotan erasoak ez diela salatzen. Orduan, salaketak ez dauzkagu azkeneko urtetan, baina estadistikoki tokatzen da beti eraso sexistak egotea, baina ez ezagutzea. Errealitate gogorra da, nola ikusten duzu udalen aldetik eta erantzuna positiboa da, hartzen dute beharrezko garrantzia ematen diote kasu hauei, edo pixkat gainetik pasata edo paperean gelditzen den zerbait da? Udalak daude, eta bai egia da azkeneko urteetan gero eta sentsibilizazio gehiago dagoela, gero eta udalen erantzunkizun handiagoa gaiarekiko, eta lan egiten ari dela, baina oraindik ere nik uste lan handia dagoela egiteko. Espero dezagun berdintasunean festak iristea eta zuen postu hau beharrez izatea, baina bitartean jarraitu lanean gogor. Vale, mi esker.
gazteak bestarako prest daude, eta hementxe daude batzuk aski elegante bezituek lehenengo eguneko prest. Zuen izena? Berta. Maria. Amaia. Eta Ane. Bueno, konta iguzue, konten egon zate institutua galdu eta hemen festara, ez da? Buah, klasean gando super urduri, es que estoy nerviosa. Oso urduri zen klasean egon zarete eta eman dizuete libre edo nola izan. Bai, orain txupinaza ikusteko eman digote 3 ordu libre. Eta gero berriz klasera? Ez. Vale. Orduan ja libre. Lehenengo 3 orduak lantalan egin ditu. Orduan institutuan ematen dizuete hor gogor. Bai, eta etxerako lana bidali digute. Fatal. Bueno, irakaslei, mesez, urrengo urtean ez bidali etxeko lanik festetan, Bueno, eta zer egiten duzu zuek festetan, kontatu pixkat? Ba, bueno, orain daukagu bazkaria, Bai? eta gero, gaur ez daude, baino bakiletara igoko gara, eta gero, gauean, pues, atera. Bueno, orduan juerga pixkat, eta bueno, konta iguzuen, nolakoa da zizurreko juerga, merezi aldu? Hombre, merezidu, ba. Bada, udako berena. Bai. Bai. San Ferminak baino beak? Hombre, dudarik gabe. Konperaziori gabe orduan. Hombre, bai. Eta orduan jendea animatuko dugu etortzera? Bai, esket hori bada mundu zea. Bale, eta konta iguzue pixka, ze kontzertu daude, ze ekintza daude hemen? Dago frontoia goian, baino ezakitze taldeak etortzen diren. Baina talde politiak etortzen diren normalean. Ez oso ezagunak, baina... Baina beti egonen da giro ona, ez da? Bai, giro ona beti. Ederki eta bazkaria gaur kuadrillakoekin edo nola? Bai, kuadrian, bajeran egingo dugu bazkaria, mai bat hartu, tortilla patata, eta giro honean, ondo pasatzen musika pizka bat, eta hori. Elegante, eta ze musika estilo entzuten duzu zuek, kontatu pixka. Ba, reggaeton denok bezala, eta orain ni euskal musika gogokoena dut. Untza, trikitins, trikidantz, soberenak dira. Vale, ederki, bueno, orduan badakizuen izan ez gero, etorri zizurrera eta neska polit hauek egonen dire bestan gogotxu animatzeko ez. Toriona, hombre! Ederki, disfrutatu eta ikusiko gara, bale? Agur! Eta hementxe dugu Mikel Apeztegian, bertako zinegotzia duguna, eta bestaz gozatzeko onata hurbildu dena, zer moduz, Mikel? Oso ondo, mila esker. Bueno, konta iguzu pixkat, nola funtzionatzen dute zizurreko festak, eta zein da udalaren implikazioa errango dugu? Kultur patronatotik antolatzen dira gehien bat, aurten egin dugu, joan den urtean jasi ginen prozesu parte hartzaile bat, herriko kolektiboekin, nahiko arrakasta izan zuen, aurten ez dira aldaketa gehiago ikusi, baina datorren urterako egingo dugu ere zizurko biztanleri osoarekin. Orduan, urrian hasiko gara, balorazio bat egingo da, aurtengo jaiengoa, eta datorren urterako zeko gara berriro hilabetean behin geratzen, eta urrengo urterako programa prestatzen. Nola ikusten dituzu zizurreko festak? Esan daiteke zizurreko festak herrikoiak direla? Nahi baino gutxiago, badira herrikoiak, orain dela urte asko jasi eginen txoznen kontuarekin, hortik ateratzen genituen programa alternatibo bat, azken urteotan ateratzen beste talde bat sortu zen, eta patoren kontuko bazkariarekin eta guzti honekin hasi ziren, eta aurten baditugu bi programa parte hartzaile, eta gero udarekoa. Nahiko parte hartzaileak dira, baina gustatuko litzaiguke pizkat dena implikatuagoa egotea eta jaietan sartzen den diru guztia denen artean pizkat hobe kudeatzea, kolektiboekin eta jai parte hartzaileekin ere. Bertzalde, hemen dago bertako emakume feministek jarritako postu bat, berdintasunaren alde, zei duritzen zaizun nolako etorria du herrian olako postutxo batek? Ni uste dut, berdintasunan egiten ari den lana izugarri polita dela.
uste dut, ia, bueno, ez dakit, baina ia Nafarroko edo direla pizkat pioneraz gauza askotan, adibidez, hemen daukagun kartela eta hori egiten dituzten lan eta kanpaina guztiak dira oso berriak, oso iraultzaileak eta benetan herrian eragin bat izaten du. Eta uste dut pilpilean dagoen gai bat dela beraiei esker ere, eta feministekin egiten dute eta beste emakume talde batzuekin egiten dute elkarlanari esker, eta hori pizkat. Eta herriko festetan euskarari ere txokore ematen diozue, saiatzen zarete taldeak euskaldunak izaten, egiten zuen horrekin lanketa txikiren bat? Egia esan ez gehiegirik. Udaletxetik antolatzen diren gauzetatik saiatzen gara beti euskaraz egotea porzentai bat. Zizurko 123 euskaldunak gara edo elebidunak. Eta saiatzen gara gutxienez hori eta pizkat gehiago beti euskaraz sartzen, baina horretan ere hobetu genezake. Hobetzen joango zarete eta lanean, baina alare festarako ere tartetxoren bat egonen da ez, lanak aparte utzita. Noski baietz, esan bezala badaude programa ezberdinak, ofiziala eta kolektiboena, orduan badaukagu aukera musika ezberdinak entzuteko eta ez dakit gauza denen gustoko feste egiteko eta leku ezberdinetan parte hartzeko. Ederki Mikel, gozazazu festeta, zoaz orain txupinazo botatzera eta ikusiko gara. Mila esker, berdin. Zaindu gero arte. Ales, mimentzarekin gaude, bertso zinegotzi bat dugu eta festarako ere gogotsu dago. Zer moduz, Ales? Gogotsu urtero bezala eta gainera guraldi onarekin, hasi pozik. Konta iguzu pixka, zein izango da gaurko plana edo? Gaur ekitaldi ofizial ugari ditugu, orain badugu txupinazoa, gero eguardian bazkaria egingo dugu, eta arratsaldean, eta hau gauza berria da, urten lehendabitzeko aldiz egingo dugu, eta da jaio berriei herriko painuloa jartzea. Eta hori da, lehendabitzeko aldiz egingo dugu aurten Zizurren, eta oso pozik gaude horrekin, eta gogotsu egia esan. Tradizioz ezaguna da Nafarroan zapia jartzearena, eta gogotsu zauden Zizurrekoak ere tradizio jasotzeko errango dugu? Hori da, eta gainera bereziki Zizur bezalako herri batean, herria egiteko beste era bat da, ez? Eta nik uste dut behar genuela, eta gainera erantzun positiboa gonda, jende asko animatu da, eta espero dugu datozen urteetan ere tradizio bihurtzea hemen Zizurren ere. Azkenean lanketa bada eta herriko festetan udalak parte hartzen du modu oso ezberdinetan. Gogotsu eta ilusioz hartzen duzu agian probatu ez duzun praktika hau politiko bezala? Politiko bezala egia esan pixkat inpresio ematen du ekitaldi ofizialitara eta joan behar izate hori, ez? Hori da diferentzia nagusia, baina bestela edozein herritar bezala disfrutatzen dugu festak berdin. Ederki, orduan tartetxoa emango diozu ere festak gozatzeko eta herriko jendearekin egoteko, ez dala? Hori da, noski, 5 egun dira eta 5 egunetan denbora baten du gauza askotarako. Ederki, disfrutatu ahalik eta gehien eta ikusiko gara, Alex. Mila esker. Gero arte.
hemen omenduetako bat berdintasuna indartzeagatik eta horrengatik borrokatzeagatik omendua izan da egin zuzen ere, zer moduz? Ongi, Bueno, zuku osasun etxean egiten duzu lan, ez hemen, da? gizarte laguntzailea naiz, bai. Eta pixka zertan datza zure lana? Bueno, lan egiten dut gurasoekin, bere umea dutenean, orientatzaile haiekin, eta ere lan egiten dugu familiarekin gaixotasunaren inguruan, badute zeo zer haiekin egoteko lantzeko, pues hor gaude. Eta berdintasunare lantzen duzu ez dela bertako biztanleekin, ez? Bai, gurasoak badute ume bat, gu lantzen dugu, bion artean zaindu, baina biok disfrutatu ere. Bai, orduan bikoten arteko berdintasuna bermatzen duzu ez da? Bai, ere. Eta familia batean badago gaixotasun persona bat, familia osoa lantzeko eta zaintzeko. Ederki, bueno, espero dugu urte askoz lanean jarraitzea eta zorionak zure omenaldi honengatik. Eta espero dugu urte askotan, gero eta behar gutxiago izatea, baina hala ere behar denean horregotea, bai? Venga, eskerrik asko. Disfrutatu festa, agur. Vale, eskerrik asko. Vamos a cantar una cosa que veremos y no vamos a cantar. Yo no voy a decir nada, porque esto es como un suave. Sin ningún tipo de agresiones sexistas, porque nuestro no es nuestro no. Gora Jesús, la UCICO, festas. ¡Felices fiestas! ¡Viva Jesús Mayor! Eta hementxe gaude Jon Gondanekin, hain zuzen ere Zizurko alkatea duguna. Zer moduz, Jon? Kaixo, egun Bueno, ongi, festak ongi hasi dira, orduan pozik. Bueno, konta iguzu pixka nola izaten da lehenengo eguneko prestaketak eta antolakuntza gogorra izaten alda? Bueno, bai, gogorra eta prestakuntza, festetako prestakuntza, otsaian, martxoa aldera hasten dira, ez? Eta kontseilu ireki batean egin ditugu aurten bilera batzuekin eta hola egin ditugu programaketa, ez? Azkenean, bueno, beti egunak festetako, baina, bueno, nahiko ongi, ez, ateratzen dira, baina bai, gaur egun, vamos, ia ikusten duzu, ez, hainbeste hemen udaletxean, eta, bueno, espero dugu jaiakonak izatea. Eguraldia pixkat gaur ongi, baina agian larun batean eta igandean eurerekin, baina, bueno. Eta omenduak ikusi ditugu nola omentzen zenituzten, pixkan nola egiten duzu aukeraketa hau edo? Bueno, aukeraketa egiten dugu kirol eta kultura patronatuekin, proposamenak mahai gainean jartzen dira, eta bueno, eta guztion proposamenak izanen dira, ez?
Eta denen artean aukeratzen dituzu? Bai, aukeratzen dugu, bai, ez bakarrik alkatetza, ez gobernu taldea, baita ere oposizioarekin. Ederki, orduan elkarlanean aritzen zarete Zizurko udaletxean alde moduan bederen, hori da. Eta gero bertze hainbat ekintza egingo dituzue publikoak edo pixkat udalaren partetik, ez dala? Bai, bihar Zizurreko eguna da, orduan, konpartxarekin, aur korporazioarekin, joango gara, desfile bat egitea herrian, eta, gero meza eta hainbeste ekitaldi izango ditugu, eta, gaur, importantena ez, Txupinazoa, El Desastre Peñak bota egin du, peña hau, peña mistoa da, eta sortu zen duela 50 urte, orduan, bere urte betetzea eta 50 urte, eta peña mistoa izatea berdintasunean, nik uste dut gauza polita izanen dela. Bai, omentzekoa da, eta ilusioz etorri dira gainera. Bai, ilusioz askoz ikusi duzue, eta... Bai, ikusten zuen azkenean 50 urte eta gero pertsonatzu joan zaiela ere aipatu dute, eta bazegoen sentimendu potente bat, eta hori indarra sortzen du herrian gan ere bai, ez? Azkenean elkartasun hori ez da. Nik uste dut omendu polita izan dela eta pauzi daude. Ederki, Baion, disfrutatu bestetaz, saiatu alik eta gehien disfrutatzen zure karguaz aparte, eta ikusiko gara edo hemen. Oso ongi, mila esker. Mila esker zuri.
dugu Zizurko txistularietako bat, zure izena? Nerea Ibinaga. Bueno, konta iguzu, zu Zizurren jaioa altzara. Bai, Eta hemen ikasi duzu txistua jotzen? bai. Zenbat urte dara mazkizu? Txistua jotzen 11 bat urte. Eta herrian ateratzen jotzera? 5-6 bat urte edo. Eta berezia da momentu hau zuretako? Bai. Jotzen duzu egun ezberdinetan edo bakarrik txupinazoan? Txupinazan eta gero arratsaldero igandean izan ezik dantzetan herrian. Ederki, orduan dantzariekin ere egoten zarete eta herrikoia, ez dala? Bai, Beste bai. herrikoietan. Bai. Bueno, eta zein da zuretako egun berexiena Zizurreko festetan? Zaki txupinazoa suposatzen dut. Giro gehiena dago eta gero bazkaltzera ere joaten zarete edo? Bai, zein da lagunekin. plana? Lagunekin, kuadriakoekin bazkaldu eta gero arratsaldean juergan. Bueno, txistulari batek ere badu kuergarako momentua eta garaia? Egunero. Egunera, bueno, orduan bestak ongi disfrutatzen Bai, dituzu. bai, oso ondo, bai. Ederki, disfrutatu gaurko egunaz eta ikusiko gara nere. Mila esker. Eta gaztetxoenak ere hementxe daude Zizurren festarako prest. Zuen izena? Naia, Iraia, Naia, Saioa. Bueno, zer moduz hasi dituzue festak? Oso ongi. Gustora, eskola faltatu duzu gainera, eskola gabe asko zobe festetan ez da? Bai, baina gaur goizan joan gara 2 ordu eskolara. Ah, bai? Zuet zara joan eta zuek ere joan zarete eskolara eta zer egin duzu 2 ordu horietan? Ba, jolastu. Ah, orduan ez duzu lan askorik egin? Ba, ez dugu lan egin. Urduri egonen zineten ez, festak hasten zirela eta? Bai. Eta zein da zuendako egunola berexena, politena? Ez dakit denak dira politak eta... Eta zuek baduze baten bat gustokoen? Atearen eguna. Ah, eta zer egiten da egun hortan ba? Ba, egonen da janari bat, eta hor da, bazkaltzen dugu pertsona asko eta kuadrillak eta hori. Bai, orduan egiten duzu kalderete tipora? Hola, gutxi gora bera? Bai. Eta nolek prestatzen du bazkarea, zuek edo gurasoek? Uste dut gurasoek. Baina laguntzen diozu pizkatxo bat edo ez? Ez dakit, ez. Laguntzen, orduan pixkat alferrak zaltzarete. Ez da egon inoiz. Ah, ez zara inoiz egon eta zuek pixkat alfertxoak altzareate. Bai. Baina juergazaleak bai ez dala? Bai, hori bai. Orduan, eta gauetan ateratzen altzarete festara? Bueno, bakarrik gurasoekin. Ah, bakarrik gurasoekin eta su artifizialak egoten aldire Zizurren? Uste dut urte honetan bai, baina bakarrik egun batez. Ederki, orduen horiek ere ikustera joanen zarete? Nik ez. Zuet zara joango, zu Zizurren bizi altzara? Bai. Eta zuk noiz nahiago zu atera egunean zehar? Bai. Bai, ez da. Eta erraldoiak eta buru handiak ikustera joaten zarete? Ez? Bueno, batzuetan. Batzuetan, baina ja ez. Bueno, disfrutatu pila bat festak eta ikusiko gara, bale laukote? Bale. Gero arte politak. Gero arte. Agur politak. Agur. Txupinazan egon gara, giro ederrian ospatu dena, ondotik herritarrekin ere egon gara, kontatzen pixka bat nola bizi duten haiek ere Zizurko bestak, omenduak ikusi ditugu denetatik egin dugu Zizurren. Eta nola ez Txoznetara hurbildu gara, hemen egingo dutelako gazte gaurko bazkaria. Eta orduan horregatik hurbilduko gara gaztetxoen gana, zer kontatzen diguten Zizurko festen inguruan, zatozte gurekin. Eta hurbildu gara dagoeneko Zizurreko Txoznetara gazteak ari diren mailak montatzen eta hemen langiletako bi, zuen izenak? Josu Zúñiga. Eta zurea? Koldatxe Garai. Bueno, konta iguzuen nola hasi dire bestak eta lehenengo prestaketak? Ba, hasi gara... Lanean hasi zarete a tope? Lanean pixka bat, hemen montantzen txotnak eta... Gero pixka bat jatera, edatera pixka bat, eta gero pixka bat farra eta horrela. Ederki, alare denak mutilak edo gehiengoa mutilak zen, non daude Zizurreko neskak? Neskak ez dakit nonden doa, baina horrengo etorri dira edo... Oinik ez dira etorri, ez da? Orain ez, baina etorriko dira. Orduan neska nahiko alferrak direla erran daiteke hemen Zizurren? Ke, ba, horrengo etorri dira eta kriston farra montango dugu. Bai, orden ingauze kriston festa? Bai, pixka bat, bai. Bueno, eta zuri zer da gehien gustatzen zaizun hola Zizurreko festetatik? Kontzertuak. Ze kontzertu ekarri behar dituzu aurten bat, dakizu baten bat? J-Punk, Ezurte, El Sonido, ere bai etorriko da. Orden musika gogorra gustatzen zaizu hemen Zizurren? Bai. Eta gaur bazkarean zenbat elkartuko zarete gutxi gora bera? Ba, ez dakit. Kuadrilla asko elkartzen zarete? Bai. Eta ber, konta diraguzu pixka, Zizurren nola egiten zuen, badutuzue lokalak, bajerak, horako zerbait? Bai, de bajera, baina bai dago gaztetxea, gu batoz gaztetxetik batez ere. Eta gaztetxean elkartzen zarete gazte handit? Bai. Eta gaurko bazkaria gaztetxetik antolatu duzue? Bai.
Bueno, orduan bazkaria eta bazkaria zer daukazu hor bazkaltzeko? Ez dakit, baina uste dut pixka bat aragile eta Entxaladak ere komendatu diate? uste dut. Baina garrantzitsuena izanen da edateko zer dagoen ez, Sidra pixka bat eta gero ja kriston farra. Ederki. Eta kontzertuak eta denak hemen egongo dira? Bai. Orduan gazteei gonbidatu nahi baldin badiozu, esango duzue, onat etortzeko txosnetara. Txosnetara, bai. Ederki, eta hemen zein daula egun potentena edo festa gehien dagona? Osteguna edo ostirara, agian, ez dakit. Ederki, orduan egun horietan egoten da festa gehien, eta giro herriko egoten da? Bai. Ederki, bueno, disfrutatu festak eta ikusiko gara, bai? Mil esker. Gero arte, mil esker. Aio. Aio. Eta hementxe ditugu bertze gazte batzuk mailak paratzen ari direnak, zuen izenak? Asier. Eta zurea? Eta Julen. Bueno, goiz-goizetik altzadete maila jartzen. Bai, bueno, orain dela ordu bat edo jarri garela. Eta, bueno, ja daukagu guztia, así que ongi. Eta txupinazoara joan zarete edo zuek alternatiboa egiten duzue? Txupinazoa joan gara, baina ere egon gara alternatiboan eta... Eta norek botatzen du txupinazo alternatiboa, baldakizu? Bai, Esparru gaztetxea. Ederki, orduan gaztetxetik botatzen duzu txupinazoa? Bai. Eta gaztetxeak ekintza ezberdinak egiten ditu urtean zehar ere bai? Bai, edozein, ez dakit, orain... Kontzertuak egiten dituzue? Bai, bueno, urturrenan egiten dugu ekintza kulturak noski baietz, eta ez dakit gehiago. Eta euskara bultzatzen saiatzen alzarete Zizurko gaztetxetik? Noski, nola ez, Zai alda, pixkat, Iruña inguruko herri hauetan euskara bultzatzea? Bai, gainera hori, kuadriak ez dute asko hitz egiten, eta geroz eta gehiago kosta egiten du, baina, bueno, gutxinaka. Lanean ari zarete ez dala? Bai. Eta zuek kuadrian ohitura alduzu euskaraz hitz egiteko? Bueno, batzutan saiatzen gara, baina... Kosta egiten du ez dala? Bai, erandi falta da. Ederki, alare festetarako gogotsu eta hemen kriston besta botako duzu ez dala? Bai. Txarangaren bat edo baduzu arratsaldean? Hola, pixka musika edo jarriko duzu? Joku batzuk egin behar ditugu eta gero karaokea. Orduan, kantari onak zarete Zizurren? Bueno, gutxi, baina, zerbait aterako da. Alkohol pixkate da eta erresago kantatzen horreta, Askoz erresago. Ederki, disfrutatu zuek ere jaiak eta ikusiko gara. Vale. Mila esker, gero arte. Zuri, batzuk girotzen dabiltzan bitartean bertzatzu txosnan lan talan dabiltza. Bueno, zer modu zuen izenak? Ongi, Lukas. Eta zurea? Ni Martin. Bueno, konta iguzuen, noiz montatu zenuten txosna eta noiz hasi zineten lanean? Txosna ja pasaden larun batean edo hasi ginen montatzen eta gaur arte. Eta norek egiten ditu pixka txandak eta horrela? Txandak? Bai. Pizkanaka joan dira betetzen, eta falta direnak gutxi batzuk dira, baina betetzen ari dira. Eta beteko dira pixka Zizurreko gazteen laguntzaz? Bai, eta Mendillorriko laguntzaragatik bai ete. Orduan Mendillorrerekin elkarlanean aritzen zarete? Bai. Ederki, eta ezagutzen zarete institutotik edo nola? Nik oraindik ez dut ezagutzen inor, baina hondiak bai. Orduan hondiak daude eta horiek ezagutzen dute Mendillorreko jendea. Harremanak dituzte bai. Ederki, eta pixkat txosnetan zer egiten duzu festetan? Festetan, adibidez gaur, herri baskari bat egongo da, eta gero etortzen den jende guztientzako jolas batzuk egongo dira, karaoke batekin,
eta gero ja gauean kontzertu pare bat, gaur adibidez bakarrik DJak egongo dira, eta jazta. Baina alare hurbiltzen da jendea txozna aldera, ez dala? Bai. Eta ze edari dago aurten gontan modan edo ekarri duzuna hola berexia? Pues el de urte honetan tequila de fresa ese. Orduan tequila de fresa modan jarri da eta asko saltzen da? Bueno, ez dakit. Ikusiko da? Bai, ikusiko da. Eta lana handia alda hemengo kontuak eramatea, txandak antolatzea, dena ongi jartzea? Bueno, txandak, sin más, osea, bai, da lana, baina al final da jendea puntatzea, baina dirua adibidez, bai, egin behar direla kanbioak egun guztientzako, eta al final koñazo. Bai, ardura pixka bat ez da? Bai. Eta diru honekin zer egiten duzu gero? Ba, dirua bakarri doaz Zizurko kolektiboetzako, eta... Kolektibo ezberdinek hartzen duzu txozna, zeintzu? Bai, urte honetan jarri da Sorginkale, Zizurko gaztetxea edo gazte asanblada, eta gero handiak presoentzat. Ederki, orduan denen artean elkarlanean lortzen duzu diru pixkat ez dela? Bai. Bueno, espero dugu jende handitz hurbiltzea, diru handitz biltzea, eta bestak ongi pasatzea, bai? Bai. Animo eta disfrutatu. Mi esker. Gero arte, aio! Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.